Kaixo, ongi etorria. Orain errepaso orokorra egiterakoan, badakizue ariketak joango direla zailtzen. Orduan lehenengoa dira denetan erresenak. Az gaitezen orduan. Lehenengo ariketa. Poligono honen perimetroa eta azalera kalkulatu. Orduan, perimetroa jakiteko, jakin baretugu alde guztiak. Alde hau badugu, hau ere bai, hau ere bai, hau ere bai, falta zaigu hau eta beste hau. Goikoa kalkulatzeko zer egin dezakegu? Badibidez, hau baldin bada 7, eta hau baldin bada 3, hemeneko honea izango da 7 ken 3, 4. Horan jarriko dugu 4 zentimetro. Eta hau baldin bada 8, eta hau baldin bada 4, 8 ken 4, falta zaizkio beste 4 zentimetro. Orduan, perimetroa izango litzake alde guztien batura. Orduan ditugu, hasten hemendik 4, 8, 11, oraingoz, gehi, 4 eta 7, 11, eta beste 8 hori. Guztira, 30 zentimetro. Badugu perimetroa. Azalerantzat. Azaleran formula hemen ezin dugu aplikatu, inbarko dugu zatitu. Egin dezakegu zatitu horrela, eraontara atatzen zaigu laukizu zen bat eta hemen beste bat, edo horrela, atako zaigu laukizu zen bat eta hemen lauki bat. Adibidez nik horrela ingo dut, baina biak daude ondo, Orduan, hau izango litzateke A bat eta hau A2. Eta azalera osoa izango litzateke batuketaren emaitza, A bat. Oinarria 4 eta altura 4, 4 bider 4, 16. Orduan, lehenengo argi dago, ezta? 16 zentimetro karratu. Bigarrena, oinarria zen bada 7, altura 4, 7 bider 4, 28 zentimetro karratu. Orduan, azalera totala izango litzake 16 gehi 28 berdin 54 zentimetro karratu. Lehenengo ariketa egina dago. Bigarrena, kalkulatu poligono honen perimetroa eta azalera. Perimetroa badakizue dela aldeen batura. Orduan, 1, 2, 3, 4. Eta errombo bat denez, alde guztiak berdinak dira. Orduan, hau erresa da. Perimetroa bider, 4 bider, 17. 78 zentimetro. Atea dugu perimetroa. Orain, azalera. Azaleran formula zein da? Diagonal handia, bider diagonal txikia, zati 2. Baditugu diagonalak, bat bai, 30, falta zaigu bestea. Orduan, zer egin behar dugu? Pitagoras erabili ezta. Jarriko temen Pitagoras erabiltzeko triangelua, angelu zuzena. Zenbat da hemen, 17. Zenbat da goiti bera luzera osoaren erdia, 15. Eta orduan, hemen jarriko dut B. Hau hipotenusa denez, jarriko dut 17 berbi, berdin 15 berbi, gehi B berbi. 17 bider 17, 289, berdin 225, gehi B berbi. Orduan, kenketa egiten badut, 289, ken 225, izango da B berbi. Hori da 74. B berbi, argi dago. B izango da 8. 8 bider 8, 74 delako. Orduan, diagonal handia 30 da, zen bada diagonal txikia? 8 baldin bada hemendik onera, guztia da bider 2, bikoitza, 8 bider 2. Hau izango litzake 16 zentimetro. Orduan jarriko dugu, azalera berdin. 30 bider 16 zati 2. Eta hori ateatzen da 240 zentimetro karratu. Lehenengo bi ariketak egina daude. Goazen hirugarrena egitea. Hirugarren ariketa. Triangelu isostele baten perimetroa 32 zentimetrokoa da. Alde desberdinak 12 zentimetroko luzera. Baldin badu, kalkulatu triangeluaren azalera. Hemen marrazkirik ez dago, orduan guk marrazki inbarko du lehenengo. Triangelu isostele bat jartziko dugu. Bi alde berdinak eta bat desberdina. Esaten digute perimetroa zen baden 32, jarriko dugu, perimetroa 32 zentimetro. Eta esaten du, alde desberdinak 12 zentimetro. Hau da desberdina, bi hauek berdinak direlako.
Orduan, nola atera? Azalera. Jarriko dugu azaleraren formula. Azalera berdin, oina, bider altura, zati bi. Zer dakigu? B txikian, badakigu, falta ez zaigu, altuera. Altura jakiteko, Pitagoras egin beharko genuke, baina Pitagoras egiteko behar dugu aldea zenbaden, bagoazen ikustea alde hau eta alde hau zenbaden. Eta errexena nola da? Kasu hontan, egingo nukenik, 32 baldin bada guztira, egiten dut 32 di. Kendu 12, eta gelditzen zaizkit 20 zentimetro. Eta nik 20 zentimetro hauek bitan banatu behar dut, ze bi daude 20 zati bi, 10. Orduan, 10 eta 10. 10 gehi 10 gehi 12, 32, ondo dugu. Orduan, horren ata ezakegu, hemendik horrela eginez, Pitagoras erabiltzeko triangelua. Angelu zuzena. Zenbat da hau? 10. Zenbat da hau? Erdia, 6. Eta hau, altura, gu behar duguna. Orduan hasiko gera, hau da hipotenusa. 10 berbi, berdin, 6 berbi, gehi, altura berbi. 100 berbi, 36, gehi, h berbi, 36, pasatzen badut, eta kentzen badiot 100, 74, berdin h berbi, beraz h argi dago ez, erro 74, horren da 8. Horren 8 baldin bada, atazakegu, azalera berdin oina 12, altura 8 esan dugu dela, zati bi, eta hori 48 zentimetro karatu dira. Urrengoa, laugarrena, jartzen du, pentagono erregular baten alde bakoitza 3 zentimetrokoa bada, eta apotemak 1,03 zentimetroko luzera baldin badu, kalkulatu bere azalera. Hemen marrazkia ez dugu, bagoazen marrazkia egitea. Pentagono bat, gutxi gora berengo dugu azkar-azkar, denbora ez galtzeko, jarriko dut horrela, eta ematen digute. Alde bakoitza 3 zentimetrokoa da, oran hau da, 3 zentimetro. Apotemak 1,03 zentimetro. 1,03 zentimetro. Hau da, apotema. Eta jarriko dugu azaleraren formula, ze galdetu digute azalera. Azalera berdin, perimetroa. Bider apotema, zati bi. Jakin dezakegu perimetroa? Bai. Badakigu apotema? Bai. Ordan, ariketa oso erraza da guretzako. Ez dugu Pitagoras erabili behar, datu dena dakizkigu. Guazen perimetroa ateatzea. Perimetro izango litzake. Alde guztien baturaz. Zenbat alde ditugu? 1, 2, 3, 4, 5. Bostak berdinak. Eta bakoitza 3koa. 5 bider 3, 15 zentimetro. Orduan, etorriko gea formulara. Azalera berdin, perimetroa 15 da, bider apotema 1,03, zati bi. Azalera berdin, 7,7 zentimetro karatu egiten badezute biderketa hau eta zatiketa. Borobilduta 7,7. Hau ere nahiko erraza izan da. 5. ariketa. Kalkulatu poligonoaren perimetroa eta azalera. Bueno, hemen bi lan ditugu. Perimetroa kalkulatzea eta azalera kalkulatzea. Perimetroa jakiteko alde guztia dakizkigu, bai, hau falta zaigu. Eta orduan hori kalkulatu beharko du lehenengo. Nola egin dezakegu hori? Ata dezakegu, honen berdina da, hemen egiten badugu marra bat. Ikusten dezu ezta? Hori egiten du marra bat. Eta lortu dugu angelu zuzen bat. Orduan, jakin behar dugu hau zen baden, edo hau zen baden, hau galdetu digute. Orduan, hau behar dugu. Badakigu kalkulatzen hau? Hemendik honera zen bada, 10. Orduan, hemendik honera 10 baldin bada, hemendik honera zen bada, 19 izateko, beste 9. Orduan, badugu triangelua. Atako dugu triangelua. Hau da 15, hau da 9, eta hau da altura. Orduan, jarriko dugu. 15 berbi, berdin, 9 berbi, gehi, altura berbi, hau da 225, hau da 81, hau da h berbi, pasatzen badu kentzen, gelditzen zaizkit 144, berdin h berbi, eta orduan, zenbat da altuera 12 bider 12. Hori baldin badakit,
H edo nahi duzute A ere jartzea, berdin du. Orduan, jakin dezakegu perimetroa. Perimetroa da 10 gehi 12 gehi 19 gehi 15. Guztira 56 zentimetro. Perimetro egina dago. Orain, azalera, berdin, formula jakin behar dugu. Honen formula da, oina handia gehi oina txikia bider altura, zati bi. Eta dena badakizkigu. Ze, hau da, jarriko dugut B txikia, honek jarriko diot B handia, eta hemen H. Orduan jarriko dugu. A berdin. B handia 19. Gehi, B txikia 10. Bider, altura 12. Zati bi berdin, 29 bider 12 zati bi, 174 zentimetro karratu. Seigarren ariketa. Bi zirkunferentzien erradioak neurtu ondoren, badakigu 8 zentimetro eta 6 zentimetrokoak direla. Esan aldezakegu koroa zirkular honen azalerak zenbat neurtzen duen, orduan zati urrin honek zenbat neurtzen duen, hortarako ezin dugu formula bat bakarra erabili, badakigu zirkularena. Orduan, hemen kenketa bat egin beharko dugu. Egingo dugu. Neurtzen dugu azalera handia, erradioa 8 duena, neurtzen dugu zirkulo txikia, erradioa 6 duena, eta kenketa egiten dugu. Eta emaitza izango litzake, orduan, handiari kentzen bada diogu txikia, tarteko hau geldituko litzake. Koroa hori, ezta? Orduan, goazen kalkuluak egitea. Azalera berdin, pi bider R karratua. Eta hemen, azalera berdin ere, pi bider R karratua. Hau azalera bat, eta hau azalera bi. Orduan, azalera bat izango litzake 3,4 bider erradioa zein da 8. Orduan egingo dugu 8 berbi 74. Azalera bat berdin 200,86 zentimetro karratu. Badakigu batena. Bestarena. Azalera bi berdin 3,4 bider erradioa zer da 6. 6 bider 6, 36. Berdin, 113,04 zentimetro karratu. Orduan, bi azalerak jakinda, azalera totala izango da, handiari, hau da, 200,86 kendu, bestea, 113,04. Eta hori da, 87,82 zentimetro karratu. Zazpigarrenetik aurrea ariketak zailtzen hasten dira. Hemen gehiago pentsatu beharko dugu nola egin. Has gaitezen. Trapezio angelu zuzen baten oinarri handiak 12 zentimetro neurtzen ditu. Horan jarriko dugu trapezio bat, angelu zuzena, esan dugun bezala, eta jartzen du oinarriak 12 zentimetro. Honek neurtzen du 12. Diagonal bat 13 zentimetrokoa da, eta bestea 10rekoa. Orduan, hau baldin bada txikia izango da 10, eta hau luzea 13. Bueno, hori jakinda, zer egin beharko dugu orain? Kalkulatu trapezioaren azalera. Trapezioaren azalera da, azalera berdin, oina handia gehi oina txikia bider altura, zati bi. Zer dakigu hemen? Oina handia, B. Badakigu altura? Ez. Badakigu oina txikia? Ez. Arazo batekin gaude hemen. Horan zer egingo dugu? Zerbait egin beharra dugu? Pitagoras erabili beharko dugu. Hartzen baldin badut hemen, ikusten duzuten bezala, 3 triangelu daude. Hau da bat. Triangelu bat dago. Triangelu hontan, hau badakigu 10 dela, hau 12, eta hau ata dezakegu. Pitagoras ezin dugu erabili, hau ez delako 80 gradukoa. Horan, triangelu baztertu egiten dugu. Goazen hartzea, beste triangelu hau, adibidez. Hau horrela, eta horrela. Triangelu hau angelu zuzena da, ikusten dezuen bezala. 10 da, hau ez dakigu zen baden, eta hau ez dakigu zen baden.
triangelu honek ere ez du balio. Goazen beste triangelu hartzea, horrelakoa. Hola. Horrela di joana, horrela. Horrela da 12, horrela da 13. Ateazak egorran hau. Horrein ingo duguna da, hemendik atako dugu, triangelu hau. Horrelakoa. 12 dau, 13 dau, horren altura ateazak egu. Horrein ingo genuke, 13 berbi, berdin, 12 berbi, gehi, altura berbi. Hau da, 169, hau da, 144, hau da, H berbi. Kentzen badut, atatzen zaizkit 25, H berbi, beraz, H, altura, 5 da. Badakigu horren hau dela, 5. Vale? Ja, bi badakizkigu. Beko oina eta altura. Horren faltatzaigu goikoa. Goikoaren zat, goazen ikustea nun egin daitekeen Pitagorasen teorema, triangulo hontan. Uste zute? Hemen, hau badakigu, eta hau faltatzaigu. Eta gaina angelu zuzena da. Horren atako dut hemen, hor lehengo dut. Jarriko horrela, eta orduan, hau hemen Pitagoras erabili daiteke. Hau, B, ez dakigula, 10 eta 5. Horren jarriko dugu berriro. 10 berbi, 5 berbi, gehi, B berbi. Hau da 100, hau da 25, hau da B berbi. Kentzen, 75 atatzen da. Horrein bar da, 75-en erroa, gutxi gora bera. Bajareko dugu, 8,5. Horrein ja badugu, 8,5 dela oinarri txikia. Horrein, formula aplikatuko dugu. Azalera berdin. Oina handia, 12. Gehi, oina txikia, 8,5. Bider altura, 5. Zati bi. Hau, 20,5. Bider 5. Zati bi. Horrean, azalera berdin, 51,25. Eta zentimetroa direnez, zentimetro karratu. 8. Lauki honen aldeak 40 zentimetro neurtzen baditu kalkulatu margotutako zatiaren azalera. Horan, urdina jakin behar dugu zen baden. Hau nola egingo genuke? Egin bako litzake. Lehenengo neurtu laukia. Gero neurtu lau zirkuloak. Bueno, bat neurtziarekin nahikoa da, egin behar dugu bider lau. Kenketa egin. Laukiari lau zirkuloak kentzen badizkiot, gerituko zait, zati urdin hori. Orduan, honentzako ze jakin behar dugu, oina eta altura. Laukia denez, aldea, hau baldin bada 40, eta hori 40 da noski, orduan, azalera da aldea berbi. Azalera berdin, 1600 zentimetro karratu. Hau badugu, oan honentzako. Azalera berdin. Guazte ikustea, zirkuloaren formula. Pi bider R berbi. Arazo batekin gaude, erradioa kalkulatu behar dugula. Guazen ikustea, erradioa zen baden. Hemendik honea zen bada, 40. Horran, hemendik honea, hau erdia dela, izango da, 20. Horran, erradioa zen bada, hemendik honea, izango da, 10. Hau da, 10, beste 10, 10 eta 10. Da, 10-ekoa dira. Eta noski, goiti bera ere bai. Orduan, erradio 10-ekoa da. Orduan, azalera berdin, 3,4 bider, 10 berbi, 100. Eta hori da, 2 mugitzea, 314 zentimetro karatu, zirkulo bakoitza. Kalkulatuko dugu horren, azalera totala. Azalera totala izango litzake. Horrelako azalerari, laukiaren azalerari, kendu horrelako lau. Lau bider, 314. 1600, ken 1256. Orduan, kenketonen emaitza jarriko dut hemen 354 zentimetro karratu. 9. ariketa. Irudi honen oinarria 10 zentimetrokoa bada kalkulatu azalera. Hemen 80 milimetro dira.
Eta hori dira denak zentimetroak. Eta hemen zentimetroak jarri behar dugu dena zentimetrotan. Horran, hau jarriko dugu 8 zentimetro. Ondo da. Oinarria 10 zentimetrokoa da. Horran jarriko dugu oinarria, hemendik honea. Horrela, 10 zentimetro direla. Orain, urdina jakiteko, honentzako formularik ez dago. Zerbait egin beharko dugu, ezta? Egingo duguna hau da. Lehenengo kalkulatu guzti hau, eta gero kendu zirkulo erdia. Ulertu da? Horan, hau honea pasatuko dut, horrela izango litzake. Neurtzen dut lehenengo hau, eta gero kentzen diot zirkulo erdia. Guazen astea orduan. Hau kalkulatzeko lehenengo deskomposatu egin beharko dut, ze honentzako formularik ez dago. Eta horren, modu bat izan daiteke, kalkulatu, gogoratu hau dena urdin ez dagoela, Pentsatu zazte. Horrela zatitzen badut, adibidez, hau da era bat, zatitzen horrela, horren kalkulatuko tau, hori izango ditzake lehenengo azalera, goiti bera egiten baina badut, hemen dut bigarren azalera, eta hau izango izateke, hirugarren azalera, triangelu bat. Orduan, lehenengo azalerantzat, guazen ikustea, da, oina bider altura. Oina zen bada 10, eta altura 3. Orduan, 10 bider 3, 30 zentimetro karratu. Lehenengoa, atea dut. Honentzako, zen bada oina, honen berdina, 6. Orduan, bigarrena da, 6 bider, oan altura jakin behar dut. Bueno, hemen diko zen bada, 8, eta hau, 3. Hau bali bada 3, eta hau bali bada 8, da, 8 ken 3, 5. Horran baita ere eta zegu, 30 zentimetro karratu. Oan guazen 3. bila, A3. Zen bada oina, hau da 10, eta hau da 6, ba oina izango da 10 ken 6, hau 4 da. Horran da, oina, bider, altura, zen bada hemendik honea? Hau da 3. Eta esan dugu, hau dela 5, ez? 8 ken 3, hau da 5. Horran, hau bada 5, eta hemen daude beste 2. 5 gehi 2, 7. Horran altura da 7. Oina, bider altura, 7. Berdin. Eta azkena, kendu behar diogu, zirkulo erdia. Formula izango litzake. Pi bider, erradioa, zen bada honen erradioa? 5. Horra jarriko dugu, 5 berdi. Bueno, jarriko dugu 3,4, jarriko dugu zati 2, 3,4 bider 25, eta zirkuloaren zati 2. Emaitza, 39,25 zentimetro karratu. Bueno, hemen ditugu 4 azalerak. Horren, azalera totala kalkulatu behar dugu. Azalera totala, berdin. 3ak batu behar ditugu lehenengo. Horren, inbarko dugu 30 gehi 30 gehi 14, eta honi, kendu beharko diogu zirkulu erdia. 39,25. Hori izango litzake. Hau da 74, ken 39,25. Orduan, azalera totala, 34,75 zentimetro karratu dira. Hau pixkat komplikatu izan da, zatitu behar dugulako, eta horrela, baina ikusi dezuen bezala, Pitagoras ez dugu erabili behar izan. Eta azkeneko problema, hauntza lotu dugu, 3 metroko sokarekin, hemen dago soka bat, 6 bider 4 metroko landa angelu zuzen baten ertz batean, hemen dago lotuta, horren hau da, hemen belarra dago. Kalkulatu zein azaletan jan dezaken hauntzak eta zeinetan ez. Kalkulatu behar dugu, nun jan behar du. Honek ematen du problema errexea izan daitekela, baina azkeneko hau dira ondo pentsatzekoak. Pentsatu ez dute orduan? Bai? Bueno, horrenik esango ez dut pista zein den. Soka bat da, orduan, jarri bat ez dute horrela, ez? Hola, lauki bat, gaizki egin dezute, ze ezin du jan lauki batean. Soka bada, orduan, soka badin bada, horrela joango da. Zentzu hortan. Orduan, jango honean iristen bada, hau badin bada 3 metro, hau da 3 metro. Orduan, sokak behartzen diola jatea. Hau da forma.
sokak lotzen diolako, eta orduan atatzen zaigu zirkulo bat, baina janezake hemen. Orduan, hola baldin bada, hau ze forma da. Konpasekin egingo bagenu, atatzen da, zirkulo laurdena. Orduan izango litzake azalera berdin, pi bider R berbi, zati lau. Laurdena delako. Orduan goazen egitea. Azalera berdin, 3,4, bider erradioa, 3 dela esan digute, 3 metrokoa, berbi, zati lau. 3,4, bider bederatzi, zati lau, eta biderketa eta zatiketa egin ondoren, atatzen da, 7,06 metro karatu. Eta honekin, bukatzen dugu errepaso orokorra. Ondo izan, beste bat arte, agur.